Mila deitzen naiz, Baionakoa naiz, eta duela urte bat, Maulen bizi naizela, Agerria izeneko hotel jatetxearen arduradura naiz. Nire eguneroko bizian bereziki frantsesez ari naiz, salbu hemengo jendeekin, tokiko jendeekin, beti plazerekin eta egeski euskaraz ari gira, hotelean eta jatetxean ere bai. 15 egun hauetan, engaiatzen naiz hau bizitzapa ezartzea eta lehen hitza euskaraz egitea, Agerriako bezeroekin, langileekin, baita ere, familia eta lagunekin.